Baina antzerkia egingo dugu, baina gure kaxa. Vale. Hemen daukagu dekoratu txiki bat. Zue biok jarriko zarete hor Joseba eta Sara. Vale. Eta hasiko zarete ergela antzezlanarekin. Vale. Hasiko zarete diot, ze esan dugu antzerkia gure kaxa egingo dugula. Alako batean sartuko da norbait. Vale. Eta ez dakigu ze pasako den. Eta gero igual sartuko da beste norbait eta izango da erabat improvisatua. Vale. Osea, que denon artean ea ze ateratzen zaigun. Ea norden ergelen. Joseba eta Sara hartu zuek zuen lekuak. Eta gertatu aina gertatu behar duena. Zuen prestau betenean hasi, eh? Vale. Ondo da. Test, hasiko naiz? Ba, ez da? Testaren lehenengo galdera ingo dizut orduan. Testa? Bai? Ei, bai, bai, bai. Az gaitezen testarekin. Testa egin behar bada, egin dezagun testa. Eseri zaitez. Horretara etorri gara, ez da? Arreta jarri mesedez galderak behin bakarrik egin ditzazket. Alegin guztia jarri behar dituzu ondorantzuten. Oso, ondo, nire arreta guztia dukazu buru eta belarri. Egin tiro. Gizon batek, pala batekin lurrean, zulo bat ordubeten egiten badu. Eta bi gizonek bakoitza pala banarekin lurrean, bi zulo, bi ordutan egiten badituzte, zenbat denboran egingo du gizon batek, zulo erdi bat. Pank. Barkatu. Ez duzu entzun? Bai, bai, entzun dizut, baina. Galdera ulertu duzu? Ah, hori zen galdera? Bai, erantzun. A ber, errepikatuko diazu, favorez. Errepikatzea nahi duzu. Bai, ondo legoke, bai. Testaren arauek ez dute galdera errepikatzen uzten. Seguro, ezin duzue? Bueno, ondo da. Testaren lehenengo galdera izanik errepikatuko dizut. Gizon batek, pala batekin, lurrean, zulo bat. Zurine, zurine. Barkatu, barkatu ez nahi zurine. Ah, nortzara ba? Zulone. Ah, zulone. Zulonon, zulonean. Oso ondo, zulone. Haitxu duzu enigma? Bota enigma. Venga, gizon batek pala batekin lurrean zulo bat ordubeten egiten badu eta bigizone bakoitza pala banarekin bi zulo bihurtan egiten baitu zen zema demoran egingo du gizon batek zulo erdi bat. Baina ze zulo klase da? Zulo, zulo, zulo bat. Betiko zuloa. Betiko zuloa. Zenbateko zuloa. Zaldibiko zuloa. Zaldibiko zuloa. Bai. Zulo handia. Eta ipurtzuloa? Ipurtzuloa balio du? Balio du ipurtzuloa. Ez du balio ipurtzuloa, porque inorke egin behar du. Lurrean egindako zuloa behar du. Ipurtzuloa entzun dut? Bai. Ipurtzuloa entzun dut. Jarrai dezagun ba? Antxo, entzun dut zuen enigma. Ez. Nik entzun dut bakarrik... Ipurtzuloa. Esplikatu jozu, zurine. Zuloa ipurtzuloa, zuloa zematean ordu erdian. Venga, bota. Bai. Ez. Ez. Zenba demoran egingo du zulo bat, zulo erdi bat. Gizon batek, pala batekin. Zulo bat zenba demoran egiten du. Amabi minutu dira. Ez. Amabi minutu zehaz. Ez da zuzena. Amasei minutu. Ez da zuzena. Gehiago, gutxiago? Okertza duete, otz, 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 otz. Asmatu du, bai jauna, premioa. Eseri zaitez, urrengo zehazu izan. Bai, zaria zurea da. Butaneroa, butaneroa balin badator, zuek sobera zabete. Horainik zuri egingo dizut galdera bat. Bota. Honelako katxarro bat irekita utzi eta zuloa hundi bat egite malima da aldameneko etxean zemat jende behar du han geratu diren guztiak erreskatatzeko, ze daukat marroi txiki bat hor, bai, gertatu da pum eta zuloa eginda persona pila bat denbora oso gutxian alegia, ez da minuturik ere pasa eta izan da derrepentean alako... Bai, kalkulatzen nahi naiz. Daukat ipurtzuloa horrela oso nola esango nizueke. Bai, estu. Estu eta... Baina zuloa oso edo erdia izan da. Zuloa hor dago, baina... Zulo erdirik ez dago. Ez nago seguro, ez nago seguro, ez nago seguro. Arriskatu zaitezu, Sara. Enigma. Ez nago seguro, ez da. Zuloan dago enigma. Hemen dago enigma. Ostras. Esango nuke, antzerkia guztiak harri geratzen ari dela. Indartxuko ematen, baina... Saltxa pixkat, ipurtzu doa lala, gaza dala. Venga, venga, sartu. Gora! Nik uste nabaritu dela zeintzuk zareten aktore eta zeintzuk ez garen. Ezpentsa. Oso improvisadore. Ezpentsa. Zue, improvisatzen eta gustora aritzen zarete edo nahiago, kasi, jo. Ez da existitzen, hori mito bat da. Antzerkian ez dago improvisazioik. Eta akabo, zuk preposizio bat atzea usten baizu, akabo, urrengoai.
saltsa errantolatzen dio. Itze ziz dena daukazu oso ondo lotuta. Badago improvisaketa bezala disiplina bat, bai, eta gainea ligak daude. Bai, Madriden antolatua dago, bueno, hainbat tokietan Andaluzian ere bai egiten dira, taldeak etortzen dira eta beraien artean konpetitzen dute, hitz batzuk jartzen dira, publikoak erabakitzen du ze hitz, ze gauzakin eta horrekin zueko hain inde zuen bezala. Bai, bai. Baina benetan da oso disiplina, Markatu. Esan dizu nik, oso zaila. Ez da orainik amaitu. Zer. Etorri ni gana. Orain txalo ze berriz ere esan. Jarrai dezatela bi hauek. Ah, claro, claro. Kostau zaizue, kostau zaizue. Bueno. Ah, vale. Es que badakizu zerren kontua. Vale, nire esan didate, Julen, zu geratu hor salarekin bakarrik, eta... Vale, o sea, improvisazioak jarraitu egin behar du. Ah, jarraitu egin behar du. Atos. Vale, oso ondo. Orduan, semea, norena da. Nik banekien, honek ez zuela honela amaitu behar, baina azkenean honela amaituko zela. Nik ez daukat inolako medikuren probari jakiteko hor barruan daukazun bizi hori... Laranja dela, nire kolorea daramala, de Montre. Ez dakit nik ba zure izango dan, baina ikuste zaitutola telenovelantzako... Bai. Igual, azentuarekin hau... Abilesia ikusten dizu. Mas abilesia para la telenovela. Hori da. Bai. Nola esango nizuke. Egia da guri ere gidoia beti idazten digutela, eta egia da guk gero gidoi horrekin egiten dugula nahi duguna. Eta askotan ez dugula bat ere esaten gidoia jarri. Baina guk behar duz. Niri zurinek esan dizuri igurtzi bat egoteko. Eta nik igurtzi bat egingo izu. Hori da. Hori ez egoteko ez dutzen. Esan izan balidate, ez, Julen. Berago. Bai, hortxe. Gerri buen jira hor. Bale. Badakizu, gaur ikusiko ditugu zuen garaibateko irudiak eta. Bai? Eta esango du, ala, begira, ze ondo, ze gazte, ze simpatiko. Hemen diko hogeita bost urtera, jarriko digute, berriz ere guri. Zertzaude, urduri bezala? Ez, orain ja nago oso gustora. Baina jarriko digute hau eta galetuko digute. Eta zerrekiten zuten hor Sarak eta Julenek bat butaren ozantzita bestean normal, telebistan zuzenean improvisatu nahian edo. Eta ez dugu jakingo zer erantzun, baina esango dugu zerbait. Gustora geundela, esango dugu. Gainera orain, pinganillo ere erorizan, mila nago larru gorritan. Bukatu da! Eta orain, hau oso portia da! Aurre, bai! Ah, claro. Dena, horretan esan. Erdikoak agintzen du pixka bat, ez da? Beste gulta bat? Hoxe. Bale. Nasta. Oso ondo. A ver, Josebak eta biok orain dela gutxikin genuen improvisazio kurtso bat. Zurine, listo, Bukatu ditugu agurrak eta. Bukatu diot. Bai, haizue. Ze zaila den improvisazioa. Hori egin ginen komentatzen, orain dela gutxik kurso bat egin gendula elkarrekin, improvisazio kurso bat, eta beste euskal aktore pilo batekin, eta oso zaila da. Alegia, oinarri baten gainean improvisazen aritzea, bueno, baina ez zer ezetik abiatuta. Ariketako lezaten di asko, bai. Bi eseri eta beste, o bat eserita eta beste bat hor, klabea izaten da bizka jarraitzea. Hau da, norbait proposatzen duenari, heldu. Horri tira. Ezkontara egin. Hori da. Baizik, heldu. Kasu honetan oso zaila izan da, Atera zaigu aspergarria. Baina, bueno, zaiatu gara. Julen, esan egia, zu nervioso garritzea. Oso, nervioso oso. Nik kontrolatzen dituan gauz egin, bueno, hainbestean. Eta esan izan balidate, Julen, improvisatu egin beharko duzu. Eta improvisatuko dugu. Baina jakin gabe improvisatu egin behar dugula improvisatzea. Ja, da. Ni jat gaur, txaketarik egiago ez du jantziko.